markatu du 19:47, hori da erronka, bihar Ohorezko txandan aritzeko. Abiatu dira. Lehen kaletik lidergoan diren gorriak, Castrokoak. Bigarrenetik Oriotarrak, Zarauzko palmarezean nagusi direnak. 9 garaipen ditu hemen historian Orio. Hirugarrenetik San Pedro, palmarezean bigarrena dira. Libiakoak 5 garaipen dituzte hemen. Laugarren kaletik Hondarribia. Eta denak eman eta eman. Momentuz segundutxo bat galduta San Pedro, beste hirurak parean goi mailako lehia dugu hau ere baserri. Bai, bigarren txandan lehenengo luze horretan parekotasuna izan bada, nik uste dut hemen ere bai, hemen inork ez du atzeak geratu nahi, eta lau hauek ere puskatzea aterako ziren, dudarik gabe, zein atzean utzi, eta lehia horretan ikusten da, ez denboratan ze parekotasuna dago, ez? Hementxe dituzue lidertzan ditugun Castrokoak, Espainiako txapelketan utxe egin eta gero, hementxe, gogo biziz, onentsuenekin Luismi Villar barruan da, Toni Montenegro kanpoan, hori behar bada aipagarria, baina tripulazio handiarekin Castro, eta momentuz Orio eta Castro buruan, Hondarribi eta San Pedro segundu batera. Eta ez daude ez hemen denbora galtzeko, denak zintzoari dira, gogor, hemen Oriotarren artean gaur albistea, Aitor Olaskoaga, Espero gaztea, zango dugu, motoistripua gaindituta barruan dela, falta dena Gorka Etxeberria da, hasi da entrenatzen, baina izugarrizkoak ikusten ari da, Ipurdiko sufrimentu Ipurko mina handia du, eta zuk baserri ondo dakizu, horre bola hori egiten denean, eta tostan esertzea inpernu hutsa dela, eta horrela ibili da Gorka Etxeberria, lehen bailen ikusten dugun hemen lanerako pronto. Bai, hori da, nik uste dute atalik, korputzeko atalik minberetzuena, horre eserita, horre jokua mugimendu horre egiten du, eta hor zauri txikienare estropadan zehar nabaritu egiten da, eta bukaeran gero uretara joten denean dutxatzeko garaian ere bai, ez, eta horren ondori horre alegin horretan borrokan, eta bueno, animoak eman emendikan eta aurre egiteko. Bai, estropada ikusten da, gainera hemen bere taldekideekin izan da estropada aurretik. Hemen San Pedro orain 3 segundoko atzerapenarekin doa, baina San Pedro tarrek denbora hartu dute orain Espainiko txapelketak ekarritako tarte honen ondorioz behar bezala prestatzeko estropada hauek, eta saiatuko dira ustekabekoren bat ematen Castrori, liderari. Momentuz Orio eta Castro buruan, San Pedro 3 segundora, Hondarribia 4 segundora. Hementxe dira Orbañanosen mutilak, eta Orbañanosen kuadrilla honetan gaur Espainiko txapelketan arraunean egin ezin. Familia arazoak gora berak izan zituelako, gaur biak barruan dira, eta normalean barruan izaten direnen artetik, gaur atxedena Aritze Jauregik du, eta hortxe momentuz sufritzen Hondarribia. Orio buruan, segundo batera Castro, 3 segundora San Pedro, Hondarribia 5 eta Orio oso hasiera ona egiten ari da baserri. Bai, esan dugu bezala hori puskatze atera dira, eta oraingoz baldintza oso honetan, ikusi dugu haizea pixka bat bere egindula. Bueno, boladak dira, boladarik indartsuenak, haizea hundirik ez dugu, ez dezala jendeak pentsa kriston haizetea datorrela honuntza, tarteka haize bolada indartsuak bai baserri. Bai, gora berak ez, eta momentu horretan neurgailu hori noiz erabiltzen den horre gerta ditekea aldaketa horiek, baina ikusten da hemen Orio bere bigarren kale horretatik apurtzea atera dela, eta naiz eta Castrorekiko diferentzia hundik ez atera, baina horre zertxo bat aurretik joteare animoak ematen ditu, eta ikusi dugu ziaboketan, bigarren txandan gertatu ez den bezala hemen ja tarteak handitzen ari dira, San Pedro eta Hondarribia atzetik geratzen ari direlako, ez? Segundo bat hori joke Castrori, San Pedro 5 sufritzen, Hondarribi 7, ea gero maniobra ostean poparian zer gertatzen den. Hau hasi besterik ez da egin. Pedreñak 5-0 bateko kronoa markatu du lehen maniobran, Urdaibai pare-parean zuen orduan eta Kaiku ere bai, gero ordea Pedreña goiti bera nagusitu da bigarren txandan,
eta aixa hobetuko dituzte denbora horiek orain Ohorezko txandakoek. Oriorentzat 4 minutu eta 54 segundo. San Pedro 3 segundora. Orio eta Castro parean. Zakit Castro bera postaren bat aurretik ez ote den. GPS-ak parean jartzen ditu biak. Hemen dira oriotarrak. Eta bi gazte hankeko lanetan. Unai Etxeberria, Gorka Etxeberriaren lekuan da, eta Inigo Mujika ababorretik, eta argi dago hemen dagoela oriotarren arrobia jende gaztearekin. Hor da gaur barruan Jon Mujika, hor da baita ere Josu Indo, eta zintzuari dira lanean hor oriotarrak estropada txukuna egiten Castrorekin leian. Orain maniobra ostean Castrok segundutxo bat hori, San Pedro 6-6 segundora, eta Hondarribi ere 6 segundora. Ea, bigarren luzean gertatzen den, aurrera joan. Josemi Aldueien, Hondarribi Arraun elkarteko presidente da gurekin. Arratsaldeon, aspaldiko, ondo algera? Bai, ondo, etxe gode eta momentuan ondo, bai. Mutilakin gozatzen aurten, lehen urtea baino gehiago bai, baina zer falta beti, gora ino sartzeko. Bai, beti gehiago nahi izaten da ez, baina, bueno, uste joan den urtetik onan salto polita eman dugula, hortxe gaude, Ohorezkotan dan burrukatzen, baina argi dago, hori, banderak irabazteko lehia hortan guandikan hor sartzeko beste koska bat igo behar dela, eta hortan saiatzen ari gea, baina ez da bat ere errexen. Zue koska bagora, baina baina besteek ere, sekulako maila dago, urtetik urtera maila hobeagoa du liga honek, eta gero txapelketak iristen direnean ere beste bakarren bat ere azaltzen da, eta hau sekulakoa da. Bai, zuk izan bezala urtetik urtera gauzak gehiago eta saiago daude, ikusteko politago, baina urian maila emateko eta arraunelentzako gehiago eta saiago daude. Guk hori konparaketak eta inditugu, eta oan dela 2 urte bandera irabazteko denbora baliozuna ja 4. bosgarren geratzeko denbora dia, baina bueno, hau gola dago eta horrekin jokatu beharra dago. Banderaren bat irabazteko aukera horri muzin egin gabe, bakarren baten okerra aprobetxatu eta noizbait lortzen duzuen, ez da urten? Bai, ametsa hori da, ez, baina, bueno, guk hanka lurrean ditugu, eta badakigu lehen esan bezala, ja, banderan lehia hortan sartzeko beste maila bat behar dela, horiek dikan gu baina azkarrago joaki dira, baina, bueno, guk hor gaude, ez, guk, Ohorezkotan horreri heltzen diogun, eta ja pixka Donostira begira gaude baitare. Erki, jarraitu horrela. Bale, eskerrik asko. Hemen dira oriotarrak, Orio eta Castro estropadaren buruan, estropada handia egiten ari dira oriotarrak, Mirotza ontzira goaz. Buka! Oh! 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 Equipo, Gauzba! Saka mano zertzan da gaudenek! Da atzea, aurrena giazte! Aibani! Lanza! Oh! Oh! Equipo, vamos primero, aizune, Quiero! Motibatzen Irakoitz Etxeberria, Solina veterano ere hor da, kontrankeko lanetan ababorretik, bere arazo fizikoak gainditu eta gero. Hemen Iker Jimeno, Castroko mutilak animatuz, Castro orain buruan, segundo bat hori. San Pedro 7, Hondarribi 9. Lehen bikaletako ontziak Castro eta Orio, aurretik, 3. eta 4. kaletik atzera xeago, San Pedro eta Hondarribia. Hala ere, Pedreñaren estropada handia izan dela esan dugu, eta momentuz Pedreña zailkapenean San Pedro baino 2 segundo azkarrago genuke, konparaketa eginda, eta Hondarribi baino 4 segundo azkarrago. 3. alitzateke behin-behineko zerkapenean Pedreña, baina asko falta dara. Eta badatoz bai. Lan erditara urbiltzeko oraindik 160 metro falta dituzte. Castro eta Orio nagusienak orain Ohorezko txandan. Konparaketa eginda Castro Pedreña baino 2 segundo azkarrago datoz. Pieza boia urko! Da! Eta Irakoitz Etxeberria ere azpitik entzuten duzu indarrez beteta. Segundo batean dia Castro, Orio Castro. Abantaila txikia, tosta pare bate gorrien alde. Lan erditan Pedreñak 9 eta 44 kronometroa markatu. Eta hortxe izango dira. 9:44 Castrorentzat. Orio gestu asmatu maniobra honetan.
Segundoren bate joan da hor. Hondarribi eta San Pedroren arteko lehia ere ikaragarria, pare-parean biak. Bai, zertua tosta bato aurretik atera da hirugarren kaletik San Pedro. San Pedro Hondarrabiarekiko leian, ez? Hemen berriz ikusi dugu tosta bate aurretik sartu dela bigarren kaletik hori jo, horre baga batek eraman diolakoz, baino arrebeak eraman diogio boiatik kanpo aruntisa bat, zabaldu eginda, eta lehenengo kaletikan Castrok obesiago eman duzia bogat, hori dela orain GPS-ek ematen duen